zaintzaren erronka da. Ja, azken urte hauetan, prozesu kolektibo eta komunitario zabal bat egin dugu Usurbilen, pertsonak ardatz izango ditun arreta eredua eskaintzen hasi ahal izateko Usurbilen, eta eredu horren jirabiran eraiki beharreko zaintza sare edo ekosistema bat eraikitzeko, beti ere buru argi batekin. Usurbil herri zaintzaileagoa izateko, eta horren zerbitzura jarri nahi dugu ekosistema bera. Erronka honi esan den bezala ere misio bat jarri dugu, zeru muga bat, zer lortu nahiko genuken 2030-an. Eta misio hau ere, aurrekoak bezala, prozesu honen baitan lanean aritu garen eragile publiko komunitario eta pribatuen artean adostutakoa da. Eta honelaxe dio, 2030-erako norbere bizitza proiektuari erantzungo dion zaintza eredu integral eta duina lortzea. Erantzunkidetasuna, eragileen arteko lankidetza eta zaintza langileen profesionalizazioa eta duintasuna ardatz izango duena. Eta gainera misio hori lortzeko helburu zehatz batzuk ere finkatu ditugu. Nahiko genuke 2030-an Usurbilen 75 urtetik gorako herritarren edo pertsonen 25% berari egokitutako zaintza plan pertsonalizatuak edo biziplanak osatzeko gai izatea. Auzoetan ere zaintza sareak eraikitzea, eta lehen erantzunkidetasuna ari ginenez, gizonei ere interpelazio bat zaintza lanetan involukratzeko, eta helburua bada zaintza sareetan zaintza sareen 25% gizonez osatua egotea. Baita zaintza langileen eta familien 50% ekosistema honen parte izatea, eta guretzako tresna nagusi badena udalak eskaintzen duen etxez-etxeko zerbitzua modu nabarmenean zabaltzea. Eta esan behar dut, prozesu horrek utzi zuela bide horri bat, guk deitzen diogu zaintza eredu berriaren implementazio horria, eta 2024a urte klabea izango dela implementazio horri begira. Ikusiko dituzue liburuzkan neurri asko daude, nintzat bakarren batzuk aipatu nahi ditut ideia batekin geratzeko. Sander, gure egiten ari garen guztiaren helburua bada pertsona bat biziplan bat. Hori da gure helburua. Helburua badelako pertsonak zaintza behar izan da ere bere biziari zentzua ematen jarraituko duten planak eratzen. Horretan jada momentu honetan proba pilotu bezala liga famili batzukin lanean, eta esan berda plan horiek gainera modu parte hartzailean osatu nahi ditugula. Plan horietan ahotsa zaintza behar duen pertsona da ahots nagusia izan behar du, eta pertsona horren jirabiran egon daitezkeen senide, langile profesional edo gizarte langileen parte hartzarekin batera osatu nahi ditugu holako bizi planak. Gisa honetako erronkarik eta modurik ez dago Euskal Herrian, bada erronka esperimental bat eta urrats hori egitera goaz. Eta baita ere plan horietan nola parte hartu komunitatean. Hain zuzen horretan ari gean momentu honetan zaintza komunitarioa egituratu dezaketen proposamenak osatzen eta diseinatzen horretarako propio prozesuan eratu zen lantalde baten bidez. Eta aipatuko ditut bi asmo, eta bada pertsonek arreta edo zaintza etxean jasotzen dute, beste batzuk egurtzegi orain dela gutxi zabaldu dugu, eta beti esaten dut egurtzegira etorri dira bizitzera. Ez dira sotik etorri zainduak izatera, etorri dira Usurbilen bizitzera. Eta beraz, lantzen ari gean nola pertsona horien integratu Usurbilgo komunitatean. Eta pixkat hori da lantzen ari garena, eta baita ere asmoa badaukagu, diru laguntza bat ere lortu degulako, auzo batean, auzo zaintza programa bat martxan jartzeko bertako komunitatearekin batera. Beste lan hildo bat langileak. Zaintza lanean ari diren langileetan daukagu arreta jarrita, iaz formazio eskaini genien gure etxeetan lanean ari diren emakumeak dut, batez ere emakumeak direlako, eta gainera batez ere emakumeen migratzaileak direlako. Eta beraz, asmoa bada, haien eskaerez eta beharra sentitzen zalako, foro bat sortzeko, langune bat, elkargune bat sortzeko, eta elkargune horrek izango ditu bi asmo. Batetik, beraien profesionalizazioan
jarraitza eta batez ere emakume hauek ahalduntzeko bitartekoak ematea. Laugarrena, usurbilen egiten ari garen lanaren eskalagarritasuna bermatzea. Asko dira benetan, eta Xebasek ere jakingo du zenbat bisita eskatzen dizkiguten, eta beharrezko ikuste genuen eta momentu honetan horretan ari gara, dokumental bat grabatzen, zer den zaintza ekosistema bat adierazten duna, ze ahotsek parte hartzen duten ekosistema horretan, eta dokumental hori esan bezala izan nahi du bitarteko bat, Usurbildik Euskal Herriari eskaintzen dioguna, zaintza proiektu honetan aurrera egin dezan. Eta ekipamenduen inguruan bi aipatuko ditut. Espero dut atorren hilabetean gehiegi luzatu zaigun txirikorda zabaldual izatea. Momentu horretan honetan gure agendan dago eta hori da buru belarri egin nahiko genukena, belaunaldi arteko etxebizitza komunitari hori iriki ahal izatea. Eta epe motzean Matiarekin batera beste ekipamendu bat lantzen ari dira. Deitzen zaie babesdun etxebizitzak, Egurtzegin gisa honetako 6 etxebizitza eraikiko dira. Eta etxebizitza hau beti esaten dugu biziplanetaz hitz egiten dugunean helburua dela pertsonak zaintza behar izan ere bere bizitzan hausturarik ez eragitea, haustura izan daiteke egoitza batetara joatea, zure senideak ustea, eta beraz etxebizitza hauek daude pentsatuta zaintza behar duten pertsonak, eta nolabaitek ere zaintzailea elkarrekin bizitzera joan ahal izateko. Gisa honetako 6 etxebizitzarekiko dira Matian, eta momentu honetan lanean ari gara, etxebizitza horietako batzuk eskaintza publikotik bideratu ahal izateko. Eta, uste dugu, badela ere, etxebizitzetaz hitz egiten dugunean, gaur egungo kolektibo zehatz batek ere etxebizitza beharrak ditu, gisa honetako etxebizitzak, eta hori epe motzean legaldi honetan hori ere eskaintzeko moduan izango da.